1984an antolatu zen Euskal Herriko lehen gazte topagunea. Jarrai gazte antolakundeak sortu zuen. Martxoak 31-tik apirilaren 2 hitzaldi, jolas, kontzertu eta askotariko eskaintza egon zen Etzarriaren aten. 1000 gazte aritu ziren antolaketa lanetan, eta topagunearen aurreikuspen guztiak gainditu ziren, 12.000 gazte batzera heltzeraino. Gazte mugimenduek suspertze momentu bat bizitzen ari zirelako usteak eraman zituen jarraiko militantak gisa honetako ekimen erraldoi bat aurrera ateratzera. Helburuak, aktibatua zegoen gazteria guzti horren komunitate izaera indartzea, kontzientzia handitzea eta gazte antolakundea borrokarako tresna gisa aitortua izatea. Lehen gazte topagunaren ondotik etorri zen lehen gazte mendi martxa. 1985 urtean beratik arazia, muga pasatuz. Hurrengo urteetan gazte topaguneak eta gazte mendi martxak txandakatzen hasi zen jarrai. 2000 urtean Euskal Herri osoko gazte antolakunde berria sortu zen arte. Aika antolakundea aurkeztu zuten kanboko topagunean. Baina Aikak ezin izan zuen ibilbide luzea izan. Espainiar estatuak ezker independentismoaren ilegalizazioari ekin baitzion. Dena eta zelaren logika babesturik gazteria independentistaren antolakundeak ilegalizatu zituzten. Aikak 2001 urtean Aikaldi antolatu zuen Oiartzunen, atxiloketa oldarraldiari erantzun irmoa emanez. Eta antolakundea ilegalizatua izan zenez, 2002an segi gazte antolakunde berriak deitu zuen gazte topagunea Elorrian. Berritzarrak taldeak Elorri Zutani kantatu zuen bertan. Estatuak lortu nahi zuenaren kontrara, errepresio giroak gazteriaren aktibazioa eta antolakuntza ekarri zuen. Elorrioko topagunean 22.000 gazte batzera heldu zirelarik. Hurrengo urteetan segik antolatu zituen topagune eta gazte martzak. Etor zitekeen zigorra dela eta publikoki hala aitortu ez bazuten ere. 2010an segik gazte abertzaleekin batera antolatu zuen Durangoko topagunea. Eta horrela egin zuten 2011ko eta 2012ko egitasmoetan ere. 2013an berriz, atziroketa fase bati amaiera emateko asmoz eta ezker abertzalearen estrategia aldaketarekin batera Ernai gazte antolakunde berria sortuko da. Ernairen lehen topagunea 2013an izango da, Orduñan. Hortik aurrera, Ernaik, Danbada, Gazteak-Elarre eta gazte martzak antolatuko ditu. Covid garaiko urteak salbuespena izanik. Udaberriko egitasmo historiko honi Gazteon eskutik izena eman zaio. Izan ere, aurten Gazteon eskutik loratu nahi da Udaberria. 150 antolatzaile eta 1000 atzandatik gora egingo dira Leson martxoak 29tik 31. Deialdi berezia egin dute larunbatean izango den ekitaldi politikorako. Ernaien esanetan, ekitaldian bertan loratuko da Udaberria.